hemen dauzkagu, ore auskorra, gero estiratuko dugu, arrautzak, kanela hutza, azukrea, zuria, azukre beltza, koñaka eta esnegaia. Eta hemen ikusten duzuenez, dakau konpota eginda, konpota egin deu. Zagarra, kanela zotza eta laranjan azalarekin. Hazingo gea, Bueno, martxan? lehenengotikan, esplikatuko den nola egin deten konpota hau. Ikusten duzu konpota hau, egiten dugu zagarra, Gran Smith edo bonizeleik errin eta zagarra, eta jartzen dena txiki eginda, ur pixka bat, kazuela baten, kanela zotza horrela botatzen zaio, dagoen bezala, osorikan bi busketa eginda, eta pareja naranja azal. Eta hau kazuela baten jarri, eta 10 minutu batian egiten da. Kanela zotzatak kendu egiten zaio eta naranja azala ere kenduta dauka. Garbi dago, baina hau dago beste ezerre ez dauka, ez azukrerik handezare, egosita garbia dago. Eta hori erabiliko dugu zagarran tarte egiteko. Ikusten duzu zagarren tarte ez da tradizionala nola zagarra rodajetan da egitzen dugu. Hori eringo dugu tarta berezi bat. Hau georako. Listo dago. Orain zein behar dugu lehenengotikan? Hau pasta quebrado, galleta zabaldu ingo dugu. Bitartien labia pizte marin badez? Piztu diazu mesedez pili, venga. 200 gradutan ondo? Bai, 220 graduan, bihar du 40-tik 45 minutu. Bueno, baina nahet ezan momentu honetan martxan jarri. Bai, martxan jarri, eta hau egingo dugu zabaldu. Vale. Bueno, labia prest. Bueno. Oso ondo. Bueno, nik oso bana dizuet esan. Berak momentu honetan pasta quebrada ditzen da, baina euskeraz ore auskorra izena du. Eta danak ez dugu eskura eukitzen askotan bazau. Gu badakiulako nola egiten da. Hau itxean egiten dugu, eta... Hori da, bai. Baina bestela... Hau pixka landu egin behar izaten da. Eskuekin, pixka bigundu, hori da, epeltasuna eman. Baina, bueno, beste erabat ze izaten da, galletak gurinakin naztuta, ondo matxakatu, eta hori fonduan jarri ezkeo, ikusiko zue horrek ere balio dula geho. Pilak lan berdina egiten duen. Zabaltzen da pixka bat, behitu hau pixkat bihunduta daukat, mantekila honek gehiena mantekila eta eukitzen du. Hau zabaltzen da pixka bat, eta forma maite zaio. Xabier, eta jo molde honetan jarriko dugu. Molde honei, ez mantekila gurina eta... Ez, hone behorre mantekila neikoa badauka, behitu hau inekin buste egiten da berriz. Horre mantekila neikoa badauka, ez du behar izaten, ez da ripintzea, zabaldu pixka bat. Hori da. Gero hemen dana estaliko dugu. Bai fonduan eta gero hemen kostauan dana, ez da? Bai, dana. Oso ondo. Zer goxua, deziatzen egon, postre bat. Postre goxoa jateko, ez? Ez ni beti utzitzen diot, zati bat, gozu dintzako. Eta, bueno, hau zabaltzen da ikusten duzu, zabalduko dugu hemen. Oso ondo, Xabier. Bueno, hola pixka bat forma modu diogu. Zuk hemen forma. Bueno, nik baldigan ez izuet, ez dut euki aukera izateko, baina Xabier aspaldianik ezautzen dut. Zergatikan, bandala urte mordo bat gure etxean lan egindakoa da. Bueno, hori dizengo dira, ja, 38-tikan, 33 urte arte, 33 urte deba nago, eta zure etxean nagoela soldauzkan egin nuen, baina 6 urte pasan itxuni zure etxean lanean, zu txiki jazinala. Bai, zeneketan uan alkarrekin egon gobean ikan, baina hemen gaude, bilo. Bilo, nirekin gogoratzen ez nola zu txiki jazinean. Bai. Behitu horrela zabaldu, pusketa txiki bat falta zaigula, gero, zabaldu leik. Igual da, hola, pusketak sartu. Sartu, hau, arreglatu leike, gaileta beti arreglatzen da. Ikusten duzu, falta zaig pusketa txiki bat. Igual da. Hartzen duzu beste pusketa txiki bat. Hori da. Lantzen duzu berriz, pixka bat. Eskuakin, eskuko. Biaz muturrakin honela. Biaz muturrakin lantzen duzu, hau, zer gauza egin lehike gaileta honekin, etxen egindakoa da, eta gaileta horrela. Gio, irinen pixkatu bat zorratzen duen hori pixka kendu. Eta kendu, eta behitxu, horako gauzak. Perfecto. Arreglatzen dituzu, dan arreglatzen da, guztia jartzen duzu. Hori da. Pusketaren bat falta zaizula, honekin arreglatu egiten da. Horain ningo deu labian sartu, ez da? Labian sartu, bai. Labia prest daka, Xabier. Tenedor batekin, zuro batzuk egin dizkiot. Oso ondo, ni bilatuko izut, tenedor bat, mandiazu, tenedor bat. Nik zukaldea ondo ezagutzen dut. Piskat, betxu. Komen izaten da, hau piskat zulatzea. Eize piskat hartzeko. Hori da, horrek aizia, gehien batez altzatzeagatikan, horrela mantentzegatikan, xafla, ikusten duzu, hau saltzen duzu labian eta gelitzen da galleta eginda. Horrela, oso ondo, prest. Venga, zabaldu diazu labia. Hartu kontuz berua dota, eskuak erregabe. Haupa, oin ez dago berua, gero bai ateatzekoan. Zenba minutu emango izko, 40 minutu horrela? Piskat, ez, hori galleta hori tostatzen 220 graduan 5 minutu nahiko ditu. Fijatu egin behar dugu, eman diozu martxa, eta, bale. Perfecto. Bueno, hau txukundu egingo dugu. Ni garbituko, zula zai. Bueno, eskua garbitunik eta beste lan bat egiten ikuani, bale? Oso ondo. Bueno. Ni bitarte honetan, hau garbituko dut.
Bueno, orain, ingo dugu, behitu, arrautzak, 7 arrautzak dauzka, tarta honek, Zazpi arrautz, oso? 7 arrautza osorikan, Bai. ez daukar ezer ere besterikan, ikusiko duzu ze naturala eta ze ederra gelditzen den, Aixo, Dana ez gaina bota? berotu imar da hotzian. Ez, dagoen bezala eta batitxu gabe gainera, Bai, Arrautza honek behonek tarta hau loditzen du, Zu ondo berezi, Behitu, egin behar dezu, kutsaratxo bat ematen badia zupili, Bai, mesedez? bai. O bestela, kutsari jau sartuko dut. gero, Nahiko horrekin? Bai, Ondo. nahiko dut honekin. Hau dena nahastu. Eta hemen daude, 7 kutsara azukre, kontatuta ekarri dituzu. daude, kontatuta Ondo. daude, neurtuta dago, dana neurtuta jarri ditugu. Eta gero, hau koñaka pitin bat, Ondo, dana ez diot, pitin bat. Eta esne Urro gaina. bota dio, Bai, esne gaina, haure Oso neurtuta ondo. dago, Oso litro ondo. erdi esne gaina. Eta guzti hauek nastu, ezta? Nahastu, oain egin behar, pixkat, Nik batidora batekin nahastu hori, kontuz, Atea oain nahastu. batidora. Suabe, bajuan jarri zazulen da bizi. Bitxu, Horrela. bajuan dago. Usten duzu hau dana nahastutzen duzu honekin. Hau barilla Badakizu batekin. honek, Bai, birrindi izena dula, Hau barilla batek honekin ere egin laike, baina honekin hobeto nahastutzen da. Bai, honekin. baina tresna honek gaur egun asko laguntzen digu, Bai. Bai. Sugaldean olako, eskulan asko kentzen dizkigu olako gauzak, ez? Oso ondo. Bitxu, kolore hartzen ari da, Koloria, Eta- arrautzak, orringuak ematen dion koloria. eta sagarra barruan sagarra, dauka. arazo, Eta ez arazo, diozu sagarra. sagarrik iarriko eta sagarraren gusto oso gozoa egitzen du. Nik- Oso ondo, krema bat izango da, Bai. baina hain leuna geldituko da, Bai. du zaboria, zagarran azteratikan konpota da makilako. Hau izan, ondo. deitu lehikio zuen bezu, flana, zaharrakin Hori da, egindako bai. flan bat, Baita ere. baita ere, eta Hori, gero pudiniteko balio baita ere, du, baita eta- ere. Bueno, pudin Bai. bat egiteko nik zahar gehiago botako nioke, Hori da, bai. Barkatu? Baina, Hau. bueno, prozesu bezala ezateko, ezta? Vale, listo dago hau, Pixkat hola. pixkat bain Bai. labean daukagun Bai, labiak- galleta tostatzen danean, Nik uste dut prest daukagula, bueno, preste eukiko dugu, oso ondo, bagoaz, Eta- tartaren betegarria prest dugu, eta Xavier, zema demoran utzi berri ginen galeta? 5 minutu esan dizu. Enezkeo prest daukagu. Venga, atera diazu, mesedez. Nik ateako izut. Venga. Nik Kontuz kolore darra daka. errega bai, venga. Oso ondo, erregabe, Ikusten guantia duzu, jantzita. oso kolore polita gelditu zaio gaina hori da, perfecto. Ikusten duzu, nik 220 gradoan jarrita, oso galleta. Oso ondo, listo, prest. Garbi hartzen du. Hau minutu baten utzi dugu, berriz, honekin nahastu, eta, bitu. Barrura gainetik bota, Oso ondo. bitu, neurria, listo. Horrela, da, neurri ja, nola, bez? ze ondo neurtuta dazkan kantidadiak eta osagaiak. Beira, ez da, ezer kanporak Reposteri batean derrior osagaiak eta neurrian egin behar dira. Bestela Hori da. askotan sobratu egiten ez du ondo ertetzen biunago, horregatian osagaia beti ondo hartu behar dira, Neurrian, oso. ondo neurtuta. Eta orain berriz labea, zema Labera. minutu? Hori, berrogeta bost. Batzutan berrogeian, 5 minutu gora bera askotan labi eritzen Hori labian, 5 minutu hartu behar dituzu gora bera beti, baina berrogeta bost, nebezu berrogeta bost apuntatu eta berrogeta bost oso ondo. euki. Etxen bizkat guantia jantzi behar ditut berriz, labian sartzeko. Zu sartuko dezu? Bai, venga, kontuz ba. berua dago, Guantxatea berri ja. Nik sartuko dut. Laguntzaile nahi, Xavier. Venga. Kontuz, hori biuna dago baina hori flan bada, hori ez da, ia esnea da bakarrikan, hasi que suabe. Hemen kontu gutxi izan behar dugu. Opa, bai, bueno, lasai. Zu kontuz. Opa. Bueno, lasai, pixkat gatikan lasai, ez? Horregatikan eukitzen dugu. Muy bien, Etxen pixkat arpilera pasako dut. garbitu pixka bat. Hemen daukazu. Venga, zugorrekin garbitu. Baldarra nahi pixkat, baina bueno. Lasai, hori gertatzen zaigu. Ez gaude gure etxian, gure sukaldean, eta hori gertatzen da. Eta niri sukaldean eroitzi zait batzutan, Así Oso que, ondo. venga. Ipini labia. 40 minutu. 40 minutu, Oso ondo. 40ekin nahikoa, gero pixka 5 minutu gehiago mamar bega diogu, emango diogu azkenean. Oso ondo, bauan sorpresa badak, Xabierrentzako. Sartu dut bere zagartarta labian, eta orain gauza bat eta argazki bat erakutsi behar dizut. Jesus Maria, noizko ote da. Noizko aspaldikua. Beira, nik sorpresa badako beretzat, da, jaunartze egin unean, nik jaunartzeko lau bat argazki dazkat, baina kasualidadez argazki bat berekin daukat. Eta orain erakutziko diot argazkia.
Jesus Maria. Kamara irakutziko diot. Bea, begiratu, ze gazteikan, orduan gure etxean zen sukaldari, eta nik gustukoa duten postria da suflia. Egin zian sufle bat, eta ni naiz hemen aldamenian nagoen, neskato hau, kutsara handi batekin. Ingurukoak, lenguzuak. Eta begira, lau argatzetikan bat berekin, hau da kasualidadia, ezta? Ikusi lazai. Nik ezautu nahi zeiten, sufle bat eskuan daukatela da, eta hori urte pila bat da. Ezautu, hilia mordozka bat, Xabier. Hilia, oin ez daukatuna. Oso, no, bitu guztu hondi zekarri diot. Eskerrik asko. Eta bagoaz labea. Venga, labea begiratu, a ber, zen muz di Juan. Bueno, oindikan laga beste pixka bat, eta gero egingo dugu ateratakoan, hoxe, moitu, labean hori, atera baino lehenago beti pixkatu ikutu berdezu. Oindikan pixka mobitzen balin bada, beste pixka laga. Pixka bat. Eta igual labia itxalduta posible da baitare? Baitare, pixka itxalduta, pixka 5 minutuen hola laga, eta listo. Baina horrek denporak, azkenengo 5 minutu horiek esan detena, zein den berdia. Oso, Xabier. Xabier, ni prest labetikan tartateatzeko. Venga, segi barrura, venga, atera. 55 minutu pasadia. Bai, minutu pasadia. Hori, ja, bez, koajatuta dago, ikusten duzu, ja. Eta zagar pusketaren bat ikusten diozu, baina ikusiko duzu gero, nola... Gero ez da sentitzen. Ez da sentitzen, zagarra rodajetan da jatzen zeion bezala. Da zagar tarta, atipikoa, baina zagar tarta goxo bat. Ez da arrunta, da berezia. Beak esaten du bezala, bere zagar tarta berezia. Bueno, oain, errematatu egin behar dugu. Bota behar diogu, azukre, beltza azukre moreno asata zaiona, horrela pixka bat bota gainetikan. Eta honek kanelak ematen dio gero oso gusto goxoa, ikusten zu hola kurritxu dena. Oso ondo? Behitu. Kanela kolorea du, baina gero kanelare bada. Kanela hautza. Betxu. Eta honekin hobeto botako diogu. Bai, kanela hautza hemen dakagu, baina guri tresna honekin hobeto datorkigu hola botatzeko orduan. Ze ondo. Betxu, Oso ondo. Eta honek beste ezer ez du bihar, oain, hau, tarta hau goxoa gelditzen da, epela jaten balin bada, Aizu, zu berez etzea eskola mutila, Xabier. Eskola mutila ezan, etzinen aukero hori euki eskola muteko. Baina beti oporretan, jaiegunetan, beti prez, hemendik ara ikasteko gogo horrekin. Bueno, ni 14 urte gina zeitzan sukaldian, orduan aztezan sukaldian lanean. Ez da hori bezala, aztezenean azpitikan. Azpitikan garbitzen. Ez, liburuak egin da orduan, arraina garbitu, laguntzen, ontzia garbitzen, orduan horrela aztezan. Ni zure etxea jomaino leheno, banabilen 4 urte hor zehar lanian, gero zure etxean 6 urte, soldauzka horrein nuan. Eta gero zuk zure etxia zenuenean, orduan hasi zinean oporretan, ni akorratzen nahi guk Madriden ere baina Luis Irizarrekin jatetxean guan lanien eta bere etortzen zen, bere oporregunetan, 15 egun horrela, pare bat azte, eiza ikastea, eta bueno, gauza desberdinak, plater berriak. Eta gero ebili nahi zemen Zebank eta eskoletan da, bueno, ikasteko grina dugu, mutil honek. Eta segin, behar da, gure sukaldean behin ez da, ikasten, postre berri hauek ez dakizin lehenengotikan, oain segin berrezaten da ikasten, da, bueno, nioen dikan, zerbait bilatzen badet berria, doin aldizatena beti. Oain hori piniko dugu, moldetikan atera, pixkat molderatik ateren behar dugu, bandeja batero plater bat bilatzen badegu. Oso ondo, onela atera. Bertatikan ele igualen leik. Hementxe, nedertzi asko. Jarri zazu hementxe, eta hemen dikan moztuko dugu pusketatxo bat. Zati bat, ez dugu zuan presentatuko. Ez, zatitxo bat atera bertatikan. Horrela. Azpilen editizu guri albala eta... Hori, kendu. Perfecto. Eta hemendikan pusketatxo bat, zuk moztutzen badezu, nahi badezu, pusketa, Pusketatara jango dugu, Zati edarra, bilo gozo zalia egea, eta gaur honetan razillo edarra. Zu daztatu, baina gero bilo arte jango dugu pusketatxo bat, azike. Oso ondo. Venga. Itxura edarra. Beitu ze edarra gelditzen dan, flan bat koajatuta bezala. Hori da. Hola, xen. Beitu, horre besterik ez du behar. Zagarren tarta garbia eta goxoa. Hori da, hemen dakagu eta azken ukitua emango dio gure xefak. Zagar konpota egin, ore auzkorra zabaldu eta labean sartu, osagai guztiak nahastu eta birrindu, tarta moldea bete eta labean sartu 40 minutu, bukatzeko gainetik azukre beltza eta kanela hautza bota.